se planta? Primero se ve el tamaño de la raíz y tenerse en cuenta que hay que plantar, hay que meter debajo de la tierra toda la raíz. Guk Fundazioen Lurgaia bezala daramagu ja 18 bat urte olako ekimenak prestatzen. Eta, bueno, oindala hile batzuk lortu ginen harreman bat hemengo jabiekin, eta berak eskaini dozku bere lurra, laguntza naturari berriro basoak egoteko hemen. Eta bueno, antolatu gara apur bat gure taldekuek gehi hemen Elgoibar, Eibar eta Plaentziko taldekin, eta gaur etorri gara hona, zuhaitz batzuk lendatzera, eta bazaltzeko zer da Lurgaia, zer egiten dugun, zertarako, nola, eta zeintzuk dira gure helburuak. Eta danen artean, eztabaidatu eta zeozer egin. 40 lagun bat etorri gara, eta landatuko ditugu 300 bat landare. Danak izango dira bertako espeziak, danak autoktonoek, aritzak, gurbitza, makatza, gerezondo, dana dira basatek, ez dira gero frutak hartzeko. Guk frutak hartzeko, gero txoriziak eta beste animaliak hartuko dabe. Benetazko baso bat izateko 100 bat urte egon beharko ginen hitz egiten. Baina egia da, 10 urte barru ikusiko dugu, nahiko potoloek izango dira zuaitzan. Igerriko da 2 urtetan, 3 urtetan igerriko da desberdintasun bat, eta 10 urtetan beste historia bat izango da. Kasu honetan, totalien hemen dauz 13 hektarea, baina gaur hektarea erdi gutxi gora bera. Gutxi gora bera sartzen ditugu 650, 600 bat landare hektareako. Hatza da kustodia del territorio, eta gutxi gora bera da hori, jabeak lagain duzkue lursaiek, eta 20, urterako, eta denbora horretan guk zaintzen dugu eta guk kudeatzen dugu lurrek. Hau beti izaten da konservaziorako. Ez duguetarako hemendik etekin ekonomikorik, ez duguetarako sekurrik, ez ongorik, hori ez da helburua. Gero egongo da, baina ez da gure helburua. Segun zenbat dirue lortzen dugun, batzutan dekogu finantziaketa, enpresa ezberdinak edo diru laguntzak, eta beste batzutan gaur bezala, da gure funtsatik, eta hartzen dugu dana, eta auzolanen. Guretzat oso importantea da auzolanen egitea, alde batetik divulgazioarako, ezaltzeko zer dan natura, zer pasetan dan gure inguruen, zer dira basoak, zer ez dira basoak, zer pasetan dan uretan eta lurretan eukaliptuekin eta pinuekin, zer dan gure alternatibak eta zer da gabizena egiten. Orduen auzolana oso importantea da, alde batetik hau dan azaltzeko, eta beste aldetik jendia hartzeko bere parte. Lurgaia bezala, gaur egun 500 hektarea kudeatzen dugu, batzuk dira guk erositakoek, eta beste batzuk dira hau bezala, jabeak lagaiten duzku. Dekogu proiektu nagusiena, dau Urdaibain, Undabaso proiektu deitzen dana, eta han bai gabizena egiten da erosi lurrek. Batzuk dauz hau bezala, cesión de uso deitzen dana, eta beste batzuk erosten dugu. Horretarako, abenduan, hasi ginen beste crowdfunding bezalako bat, captación de fondos, micromecenazgo, olako diru bilketa, izen pile bat, eta horko diruekin erosiko ditugu 58 hektarea. Claro, baso bat izateko, importante da denbora eta salera. Kasu horretan, Undabason, helduko gara laster, helduko gara 163 hektareako. Danak ez dauz ja landatuta eta hori, baina dauz danak prozesuen. Landatuta eukingo dugu 206 hektarea, gutxi gora bera, eta han bai erosten dugu lurre. Claro, gure helburua da han sortzea benetazko baso bat, nahiko potente, 200-300 hektarea, ez dakit nora hartelduko garen, edo igual iriko gara eta beste batzuk jarraituko gabe gure lanakin espero dugu. Gu gau, ez dakit nola esan, oso posik eta alde batetik como ostras, ze potente, gaur adibidez, gehienak dira barriak. Eta gutxi gora bera antolatzen dugu, astero antolatzen dugu olako jardunaldiak.
Eta orokorren, etortzen da jende barria, baina hemen izan da gehienak barriak, eta oso importanti da guretzat bai, hemen zonalde honetan, bai Elgoi barren, Eibarren eta Pleaintzin, sortu dira talde batzuk. Talde batzuk, olako gauzak egiteko, eta dauzke eskatute, zer da bilpatzetan mendietan. Zer da bilpatzetan bai pinuekin, bai eukaliptuekin, eta naturakin, beko gudana intensifikaute, ia eta basorik. Hemen Gipuzkoan eta Bizkaian, baso gutxi da. Ni naiz Antxon Alberdi, Zoraluzeko Basaluziak talde administratiboko kidea naiz. Eta orain dela ontxe bertan elkartea sortu du Pleaintzin, lurgaiakin batera lana egiteko eta Pleaintzin landaketak egiteko. Eta gehixen bat ingo duguna, eta 7 sozio ditugu ja Pleaintzin, kuota bitxarte zilero pagatzen dira 5 euro 60 urtean. Eta hiru horrekin landaketak egingo ditugu, terrenaren bat erosi bai urtean, eta gehixen bat kustodio edo hitzarmen bitartez lurra lortu eta eta landaketakin. Pixkate bueltia emateko egoera oneriz, Elgoi barren ikusten dugu zelan dagoen mendixa, arrasauta, eta antxe da un punto de inflexión, ez? Berriro landaketakin edo lurra esplotau edo pixkat bueltia eman asuntuari. Akigu lehen esan dagoen moduan jonek, esplotazioa eta produzioa egon behar dela, baina uste dugu bai ekilibre bat egon behar dela, eta naturari beran tokisak bela gabia joko zela beran bidea indeixan, ez? Eta hori, animatzen dut txuet Elgoi bartarreri bai. Pleaintzin Eibarren indouz taldiak, baso biziak, bisak, eta Elgoi barren ikusten dugu bigarrezkoa dela, konpartitzen dugu territorio berdina, eta instituzio hori presiño egiteko modu oso hona ikusten dugu. Eta pizkat sare bat sortzia, eta animo. Gu oso pozik gauz, jentia dago nahiko keskatute, eta ez da keskatute bakarrik. Nahi dabe zeozeri, eta guretzat. Ez gu gatoz igual de la lucha más protestante, esan, baina, indala ma piku urte, nintzen egon ondino, honek erabaki zuten, ja nahiko da, ja kejatu gara pilo bat, eta hori zibiko gara ja zeozer egite. Eta, guretzatu, hau da bidie, zeozer egite. Hori oso importante da, kejatu biko gara, eta jendie eskatu beharko diegu honei hori baldatzea, aldatu beharko dabe arauek, aldatu beharko dabe politikak, aldatu beharko dabe, baina, guk pentsetan dugu kaminu egiten da egiten. Kaminu hacia el andar, guk al plantar egiten dugu bidea. Eta hori izan erabakia dela eta izen bat urte, eta guretzat da oso exitosu. Jente pi bat etortzen da, jente orokorrien oso interesautu egoten da jendie, eta oso pozik juten dira. Jardunaldi bat eta gero, jendie zikindu da, jendie ikusi da zer dauen, zelan dauen, zerren bidan, eta jendie posik juten da, eta guretzat hori da oso importante. Historia da, segun zer buru dekozu, erabiliko duzu lurre zeozertarako, batzuk behar dabe dirue, eta zeozer landatu beharko dabe, eta beste batzuk egiten dabe, inertzia gaitik, beti landatu dabe, beti etarabiko da tekina, baina hori ja dau, kambio generazional bat, eta ikusten da, gehienak ez dira baserritarak, baserritar oso gutxi daude, jende pila bat bizi da baserritan, baina egiten dabe lan edo bulegoen, edo fabrikan, edo tallerrin, edo ezakizen, eta ja batzuk esaten dabe, nik zertarako jarriko dode pinuek edo eukaliptuek edo ezakizer, eta esaten dabe, balagako dutxuet. Baina, klaro, etekin bat behar baduzu, edo nahi baduzu, gure ustez eukaliptu eta pinue da, edo kriptomeria japonikak hemen bertan dau pilo bat, ez da ideia honena. Ni joko naben, bertako espezieetara. Baina, hori eta gure helburu. Gure helburu da beti konservaziorako. Baina izaten bada produziorarako, beste zuetz mota eta beste eredu mota erabiliko gino. Banda marron eta gero, ondorioak izan dira, moztu azalera pilo bat dana batera, hori alde batetik, propietarioen dako bajatu dira, prezizoek bajatu dira, baina gero ingurumendako, igadura larri bat egon da orokorrien, ibaiak eta bete dira, lurrez bete dira, orduen, bere ondorio ekologikoek dauka,
Eta guretzat arazo nagusiena da, oin eukaliptu ezartuko da. Eta eukaliptue, gero eta eragin gehiago eukingo da. Ez hori, eukaliptu azkenen moztu biko da, harinau, makinaria gehiago sartu biko da mendietan, pista gehiago egin beharko da egurretaratzeko. Orduen, ikadura gehiago egongo da, kutsadura gehiago egongo da erreketan, eta, igual da, una huida hacia adelante, apur bat, arriskutza. Gero hori, lurgaia bezala, gu ez gauz landaketan kontra, ez gauz baso landaketan kontra, baizik topetan duguna da, oreka bat egon bideiko da inguruan, lurraldien, eta hori da guk abizena eskatzen eta guk abizena egiten, ez? Zonalde batzuk pentsetan dugu ez direla egon bier egurretaratzeko, baizik egon beharko ziren, errekak zaintzeko, natura zaintzeko eta bioaniztasuna lortzeko, ez? Gaur egun gainera, kanbio klimatikoekin, ez, aldaketa klimatikoekin, pentsetan dugu, behar dugu reservorio batzu bioaniztasunan dako. Eta basoak, edo basotxoak izan beharko ziren, gure eredua eta gure modu hori lortzeko. Baina ondo inbar da, Xabi, argazki dator da. Bueno, gu, Lausendarra gara, baina hau ordizin bizi da eta ni lazkaon. Dagoeneko herrita moituta. Hirugarren lagun batek enduken, behar nik etorri hartzena, baina gue hangeatu da zatio, zona gorrin dau, eta guen COVID-ekin ezin da behar atea. Izan dana, entea guinelako nola izan arazoa sortzen eukalipto landaketakin eta bar, eta handio bideo pare bat ikusita, lurgaiako kontaktu iritsi zegoen, da pixkate sartu ginen hor web horri aldean eta konta ginen lagun batzuk, interesa zitzegoen parte hartzea, ezautzea, eta lehenengo aktibidea egizaten nahi dira, zuaitz landaketa, Eta, guztua. Bai, oso gauza interesgarria da, eta, errexea egiteko baita, eta, goiz pasa erra baita pasatzen jo, así que, ondo da. Gure aletxoa jartzen, ez ondo itxeko biden. Bai, kaixo, gaurkoan Elgoibarren garen hemen, ez da, lurgaiakin elkarlanian, ez, zuaitz landaketa bolondrez ekintza bat aurre eruaten, gu Soraluzetik gator, Ramon Dabixok, eta azken finean, etorri garana da ikastera, landaketak zela itzen diran, zenen eta etorkizunari begira, Soraluzen ere plangintza bera martxan ipintzeko asmoa daukagu, lurgaiarrekin elkarlanean, eta bolondrez taldearekin ere. Orduan gaur daukagun eguraldi eder honekin batera, goiz aprobetxatzen, ikasten, eta ingurumenaren aldeko zuaitz landakoetan gabiltza. Baserritarren artean da nahi duten